Niretzako hori ere da prozesu bat. Nik azkenean hor nire ikuspuntuti beti ere, osea ez dut alderdi izan izenean edo norbaiten izen esaten. Nik uste dut simboluak historikoki eta ekartzo gogorra berriro Mandela, ze niretzako bai da kasu askotan ba oso ba, eredu bat gutxienez eskidetzan o bo, bizikidetzan alde inda bana. Simboluak simbolizatzeko daude. Niretzan guk simbolizatzen badugu, Espainia ez dugula nahi, edo Europa ez dugula nahi, eta beraien banderak ez baditugu jartzen, nolabait gu gaude beraien jarrera berdina ukitzen. Ez dakit nola ez, baina Mandelak zerbait kendu bihar izan zienean Sudafrikan rugby taldia nahi ziren kendu, koloriak alaude ez dakiz, eta horrin zagan borroka kontrakoan alde. Osea, guk beraiek bezala ezin dugu jokatu. Nik horarki daka, nik lagunak ditut Espainian. Hemen ditut lagunak ez dian agustiz euskaldunak sentitzen. Mea, nik beraiek konbentzidu baino seduzitxun beha ditut, ezagutun beha benetan zer dan, zein dan gure mezua. Nik ez dut nahi gorrotua sortu. Nire dut nahi sortu mirespena. Osa, euskaldunak dakagun jarreran izatia eredugarri jarrera guztietan. Nik ez dut uste banderen jolasa danikan benetan garrantzitsua dana.